mendian larrartian aurkitzen da loretxo bat aurrean umetxo bat loretxoari begira aurrean umetxo bat loretxoari begira loreak esan nahi dio umetxoak ganazazu jaio nahi libre izateko beto zurik egoteko jaio nahi libre izateko beto zurik egoteko umetxoa ikusirik loreak ezin bizirik arantzak kendu nahi dizkio bizi berri bat eman orduan izango baitu indarra eta kemena orduan emango baitu ugari bere fruitua jaio